Kaixo guztioi, bideotutorial honetan azalduko dut zelan egin bideo interaktibo bat PlayPosit tresnarekin. Horretarako, idazten dugu gure navegadorean PlayPosit eta hemen klikatzen dugu. Hemen badaukagu tresnaren horri nagusia eta gure kasuan hemen klikatuko dugu eta erregistratzeko eskatzen dugu. Nire kasuan, ni erregistraturik nago eta hemen nire helbidea eta nire kodea jarrita submit klikatzen dut eta hemen agertzen da nire horria. Orduan, hemen zer daukat, aurretik egindako bideo guztiak eta nire kasuan berri bat egiteko aukerak klikatuko dut. Orain, esaten digu, oinarritzat hartuko dugun bideoaren URL-a hemen jartzeko. Orduan, hartuko dugu adibidez YouTubetik, adibidez urtaroak. Eta, ea zer agertzen den, hemen agertzen dira 4 urtaroak. Bideo hau aukeratuko dut eta hemen agertzen dira egin behar dudana da URL-a bilatu. Gure kasuan, hemen daukagu URL-a, kopiatzen dut Ctrl+C-rekin edo Command+C-rekin Mac baldin badaukagu, eta joaten naz, ona, ea kargatzen den berriro, eta hemen, Ctrl+V-rekin edo Command+V-rekin Mac baldin badaukagu, hemen itxasten dugu URL-a. Orduan, continuo, ematen dugu, eta hemen adibidez, 4 urtaroak, jarriko dut izenburu bezala, eta hemen 4 urtaroak. Eta hemen izango da, hemen gaia aukeratuko dugu, izango da, ez dago education, orduan, eta, hemen, izango diogu, hasteko bideoa interaktiboa eraikitzen. Orduan, zer daukagu hemen? Hemen hasten da bideoa, ezta? Aukeratu dugun bideoa. Eta, nahi dugunean, jarriko diogu galderatxo bat, eta adibidez. Hemen, badaukagu irudi hau, eta esango diogu adibidez free response, eta izango da hau, zenbat urtaro daude, eta hemen da, badaukagu hemen badaukagu galderatxo bat, non, 14 segunduan, hau agertuko da. Gero, jarraitzen dugu ikusten, eta hemen, adibidez, jarriko dugu, hemen, beste bat. Eta hau, adibidez, multiple choice. Galdera izango da, irudian agertzen den urtaroa zein da? Eta hemen, adibidez, uda, hemen, adibidez, negua, eta beste bat, hemen, udazkena. Eta guk klikatzen dugu, hau baldin bada zuzena, aukerrik zuzena, jartzen dugu klik hau. Negua baldin bada, hemen jarriko genuke, ezta? Baina, kasu honetan, hemen. Eta beti
gordetzeko, esaten diogu. Bai? Hemen agertzen da galdera. Eta horrela, galdera guztiak ipiniko ditugu. Badago beste aukera bat, reflective pause deritzona. Eta hau da, ez da galdera bat berez, baizik eta reflexio bat egiteko. Adibidez, adibidez jarriko dugu hemen. Irudian agertzen dira hainbat zuhaitz. Badakizue zeintzuk diren. Eta hemen gordetzeko bai. Ez da berez galdera bat, baina zertaz pentsatzeko da. Orduan, amaitzen dugunean, finish, eta esaten diogu save. Eta hemen badaukagu URL-a konpartitzeko edo kodea. Kode hau kopiatzen badugu eta jartzen badugu edo blog batean edo wiki batean, posiblea litzateke ere ikustea. Orduan, hau, klikatzen badugu on, gure ikasleak erregistratzeko erregistratzea izan beharko dute, eta off jartzen badugu, ez. Beti sartuko dira erregistratu barik. Eta, bueno, hemen badaukagu ere, urtaroak izeneko bideo interaktiboa. Hemen, zer egin dezakegu. Konpartitzeko ere, agertzen dira berriro aukera biak, ezta? Eta, adibidez, demagun, hau kopiatzen dugula, eta jartzen badugu, adibidez, beste leku batean, hau izango litzateke, gure ikasleak ikusiko duguna. Klikatzen badute, hasten da, eta hemen agertzen dira galdera atzoak, ezta? Hasten da bideoa, eta hemen, badukagu galdera bat, zenbat urtaro daude, 4 urtaro daude, eta badaukagu. Jarraitzen dugu, eta hona heltzean, edukiko dugu beste galdera bat. Hemen badaukagu. Irudian agertzen den urtaroa zein da? Uda, negua edo udazkena. Kasu honetan, uda. Esaten diogu, ondo dagoela, eta jarraitzen dugu, ezta? Eta orain, badaukagu, irudian agertzen dira, hainbat zuhaitz. Badakizu zeintzuk diren, pentsatzen dugu horretaz, edo hitz egiten dugu horretaz, eta jarraitzeko aukera ematen dugu, ezta? Bueno, hau litzateke, eta hemen badaukagu gure bideo guztiak, egindako bideo interaktibo guztiak, ezta? Eta orduan, demagun, guk egindako bideoa editatu nahi dugula, klikatzen dugu hemen, eta hemen agertzen da panela, ezta? Eta hemen, adibidez, editatzeko, badaukagu, beste aukera bat, lehen azaldu ez dudana, eta da, hau ez agertzeko beti ordin berean. Adibidez, hau bideo batean agertuko da lehenengoa, baina bestean, adibidez, agertuko da lehenengoa negua, ezta? Eta gero hemen, badaukagu ere editatzeko aukera. Hemen, copy-paste, edo sartzeko irudi bat, edo link bat, edo aldatzeko idazkeraren
era. Ezta? Edo, ezartzeko hemen, zera diagrama bat, edo nahi duguna. Ezta? Eta amaitzen dugunean, beti, ematen dugu save eta finish. Eta save. Eta, beti bezala, edukiko dugu, konpartitzeko aukera biak. Ezta? Hau da dana, eta espero dut, tresna hau interesgarria sortatzea, eta animatzen zaituzte trasteatzen beti bezala, ze hori da ikasteko aukerarik hoberena. Bezarkada bat, eta agur!